Egunon, ongi etorri irakurletasunaren txoko honetara. Nora naiz Barakaldoko liburuzaina eta gaur umeentzako liburu batzuk komentatuko dizkizuet. Hasi baino lehen, komentatu nahi dizuet, badaudela martxan mailegu eta itzulketa zerbitzuak San Bizenteko liburutegian, Gurutxetakoan eta liburutegi nagusian. Informazio gehiago nahi izatekotan, kontsultatu mesedez gure webgunea. Hemen agertzen ari dena. Hasiko gara Txomin Txitarekin. Hau da, gure liburutegi sareko txiki bestsellerra. Hau da, ia familia guztiek irakurri dute eskuartean daukadan ipuin hau. Ikasmina argitaletxekoa eta Nick Denchfield eta Ann Parler idatzitakoa. Hau, pop-up ipuin bat da eta bertan Txominen abenturak kontatzen dira. Jarraituko dugu Kataren bildumarekin. Miren Agurmeabe idazle lekeitxarrak idatzitako ipuinak dira, nahiko berriak, elkar argitaletxeak ateratakoak, eta bertan Katagorri bitxiaren abenturak kontatzen dira bere lagunekin, Gasusa, Bertol, Ariela, benetan dibertigarriak eta politak ume txikientzat. Eta gure azken gomendioa, nola dastatu ilargia da, Kalandraka argitaletxekoa. Bertan, sabanako animali batzuk ilargia dastatu nahi dute zein saborea daukan jakiteko. Eta denen artean, saiatzen dira, zeruraino igotzen, ilargiaren zatitxo bat hartzeko. Benetan polita eta erakusten digu nola guztion artean egiten ditugun gauzak asko errazagoak direla. Eta honekin amaitzen dugu gure iradokizunak. Jakin dezazuen liburu guzti hauek Barakaldoko sarean daudela eskuragarri eta ez ahaztu irakurtzen jarraitzea. Mila esker eta hurrengora arte.